Baina xio, gaurko lehendabiziko platera zein izango da? Azkarra izango da. Oreina eta orkatzaren azpiekezionak egindekoa. Hori da, osagaiak esango ditut. Kuiatxoa, apioa, tipulina, intxaurrak, aragizalda, orkatza azpizuna, oreinaren azpizuna, oportoa, kuia. Prestazitzeko gaurko saioa. Oso ondo. Bueno, daukagu kuia. Hori da. Orduan zatitan moztuko dugu. Mandolinarekin, ez da? Mandolinan potentzia, indarra. Urte asko dituen tresna bada, baina beti beharrezkoa sukaldean. Beti beharrezkoa. Hori da. Azkarra egiten da lan honekin. Bai. Eta berdin egingo dugu zeakin, kalabazinekin. Hori da, kuiatxoa. Kuiatxoa. Ikasten jun. Kuiatxoa. Pixkanaka. Hau garbila da, hola. Zatitan. Hori da. Gio bakotxak soziedadian, obeitzean. Bai. Proporzio beroak ikusiko. Soziedian ibiltzen dian gizonak asko ikusten gaitu, Oso sukaldari. Ideiak hartzen ditu aztian zehar, gero ostiral gauetan, ola arumatien egiteko. Oso sukaldari hona dia, Bai. Tipulina moztuko dugu. Api hori bai. Bai, askotan igual ikasten dutena da, bueno, ikasi berrik ez daka, zuk esan duzun bezala oso sukaldari hona dia. Baina, izaten da, ostiralero, astero egiten dituzten afai horietan, askotan gertatzen da ez dakila ze ipini afaitako. Hoi da. Eta gure programat ikusi jaz, izaten da, azte honetan hori jarrikoet. Bai, pues, hau ingo dute guztua, hau bat zatitan egina eta bestia osorik egina. Orduan, jarriko dugu horrela. Martxan hori dana. Apioa asko erabiltzen dugu, Apioa osasunantzako oso ona da. Eta diuretikoa omen da, ez da? Bai, diuretikoa eta odola garbitzeko ere oso. Odola garbitzeko ere bai, Odola garbitzeko oso ona da. Apioa erabiltzen odola nola ez teun ikusten garbila dono zikina, no? Baina, hoi analizia asko ditia meño. Odola garbitzeko oso ona da, apioa. Bere goxotasuna ona dako horrek. Orduan, ingredientiak oso motxadie errezeta hontan. Eta azkarra egiteko platera da, Hori da. Sozidean egin gute dudik baina. Dudik gabe. Orduan, ja, hau prest daukagu, orduan, jarriko dugu olio pixkat, hau martxan jarriko dugu. Bai, Hoi da, pixkat hola, eta orduan ingo dugu. Zati txiki batzuek, horrela, nahi bago nuke, posible dugu, guarnizio bezala, pixkat zatitu, gio kolore pixkat emateko, kolore pixkat emateko, bai. Bai, Koloria. Gure Euskal Herriko kolorea zein du berra dio, Hori da. Alderdi guztitikan, arroza dauzkagu, bueno, irusi ez diogo galdu ber, Hori da. Saborea, kolorea naturala, hola, eta oneride pixkat, oneride mutxur bat moztuko diot, horrela. Suabe, hola, fina egin. Eta orduan da pizto txiki bat bezala. Pizto txiki bat. Eta pizto txiki jau guarnizioa ona geldituko zaio honei. Jo azpizunea bai orkatzarena eta oreinaren azpizunea. Platera hau oso erreza da. Aurreneko gauzen berduguna da, hau nola moztu duen, izkin batean utzi. Egin dezala pixkanaka. Eta beste aldetikan, kuiatxoak, zatiak hortxan. Hortxan, jabe. Bai, frijitu bezala, ez da? Frijitu bezala, potxatu. Gatza pixkat. Gatza pixkat. Da izan ezko piperbeltzare bai, hortzen dagatu. Piperbeltza bai, zegetekan. Ara, piperbeltza erabiltzen dugu haragi gorrietan. Bai. Eta piper zuria arrainetan. Arraiantzako piper zuria, Bez pipera rosa, barrazkiakin ere bai. Baitaren. Orduan. Gaur lasaiago, no? Gaur lasaiago, bai. Hori da. Zein da biziko eguna, hori gertatzen da. Hau, ez du, hemen ez da ikusten atzea, baina hemen zoragarria da zuen montajea ze ondo daukazuen. Hemen txezeleku politian gauden, hemen miramon gainean, ez da? Oso politia, Bai. Zure txiare zelaia zinguratuta da? Zelaia zinguratuta da, bai. Betzi jamar 1000 metro lurra dauzkagu inguruan, parke homiantzako 4.000 metrokoa. Bai. Eta gaztiantzako ondo prestatu daukagu. Prestatu daukagu, bai. Orduan hau inberda, hola, pizkat potxeatu, Orduan, ikusiko duzu hau ze politia geldituko den, pizkanaka jundezala. Bai, gorritzen, hori xean, kolore pizkat hartzen. Orduan, horrela. Bolta eman. Potxeatu, barazkiak ez diek egin behar, Zeitxuan, hau ura utza bai da. Bai, berak soltatzen du, Berak soltatzen du. Eta zeitxuan,
Atera ingo dugu. Honea ate. Atera, bai. Eta orain kuiatxoak sartu bituzu modu berdinean. Modu berdinean. Bakarra gelituko da tipulina. Bai. Hori da. Bitartean hori pintzen duzun bitartean kontu-kontari jarraituko dugu. Bai. Jatetxeko errezetak platerak erakusten nahiza, eta egun hauetan erakusteko dituzu, bai gaur eta bai bihar ezti eta zeta. Baina gogoratu baita ere, logelak dituela. Logela pilo bat dituzu. Hogeita bederatzi logela. Hogeita bederatzi, Hogeita bederatzi logela. Bada numerua, bai. Bai, ezke pizka negozioa zaintzeko, gutxienez, hogeita bederatzi, hogeita mabos gela behar dia. Hori da, bueltan bateko orduan, ez da? Bestela da oso zaila amortizatzea. Ondo iten bat jozu gauzak. Hori da. Personala eukizten badezu. Gu hogeita bi langile dauzkagu. Hogeita bi, egunero, hogeita bi. Egunero, jateko nizaten dut, udan lan egiten dugu. Bai. Bodakin, eskontzakin, enpresakin, gauz guztietakin. Bai. Eta neguan jaten txugu metabelarra noik eta baserritan. Bai, bildu. Eta gero, goixo, eta gio neguan, hogeita bi ardi, metabelarra onduan jaten dugu. Bai. Otuan, ja, martxo aietzen denean, zeitxoan aietzen da. Bai. Eta, ja... Inguruko belarrak eta ondo moztu eta lanien hasi, ez da? Lanien hasi. Eta beti beldurrez, Rajoy Santonek egiten godun. Horren, autonoma hola gea. Hori da, gure bizitza aurreatea berdeu eta... Gure bizitza aurreatea eta, bueno, hau poxatu dago, Bai. Kusi dezuen? Bai. Poxatu dugu. Orduan... Hola xinatea. Eta guain egingo dugu. Hola, poxatu dugu. Oso ondo. Ze ondo doblatzen den eta ondo egiten dago, Bai. Guain egingo dugu. Berak egin da berak esan, fenomeno bada, ezta? Bueno, hola. Pizkatu potxeatu. Hori da, bai. Oso erriza da gaurko errizeta, Errizeta azkar egiten, Pizkatu, hori pizkatu. Olio pizkatu, jagurako jozu. Eta hau, pizka simeltzen denean. Bai. Hau ondo simeltzen denean pizkat. Egingo dugu, oreina eta... Oreina eta orkatza. Orkatza, hori da, oreina eta orkatza. Ara, importantea, oreina eta orkatzak osasunantzako haragi oberena dia. Oberenak. Baita ere basurdia, Basurdia ere bai. Basurdia hona da, Basurdia jendia ez dio importantzia ematen, mendiko zerri oso ona da. Osasunantzako aldez, Hore, basurdiak ere gizaki baino gertatzen zauna da, askotan, lozabetzen bezala zidiala, eta gero eta gerturo ditugula. Basoak zikina dauzka... Eta kotxian gabian horrela, kuidu, eki berda, ez egun zetokitan ibili, basoak zikina daude, ameste jende lanik gabe, eta basoak zikina, hoi nola helike. Ni dana lania jarriko nuke guztua, goizetan. Pare bat ordu, maere. Bai, goizetan, zeitan udalitxako udaltzaingoak hartu, furgonet gertu da, mea. Mendira eta basoa gerbitzea. Danak ez du dirikan, hori da arazoa. Lanako gogua bai, bino danai ordaintzeko dirik, ez? Ez da ilusio eman berda. Ondo bazkaldu eman, ondo... Bai, kasu honetan izango litzake gozaion bat itia amaiketakoa. Hoi da. Eta ratzeltetan merientetxo bat. Eta hola dana konten. Hau da, potxeatu dao, Bai. De kategoria, pizkanaka i honea. Hola, orduan ja. Barazkiak lau minutotan ina daude, hola, fin-fina mozten badia, Vale, jarki. Gehiago egiten badia, egiten dugu klorofila aldatu. Bai. Bai, plate txiki bat hartuko. Hementxe platera. Bai. Ondo. Oso ondo. Hementxe ondo. Eta jo platera montatzeko, ara, zerriza, Iuntasunakin. Bai. Gatza bota diot honeri, Bai, bota diozu. Bai. Gatza bota diot, bueno, hori honea jarriko dugu. Eta zartei berean, hau azkarra da egiten, Bai, ezaten duenean zartai berdina da azkenean, gelitu zaion zuko guzti hori dena aprobetxatzeko. Hori da. Batzutan izaten aldrebez, lehen da bizi egiten dugu aragila eta gero barazkiak, eta kasu honetan ez. Baina beti, zartagi berdin erabilizkio ondo. Bai, oso ondo. Dana platera dana batiteko orduan. Indarra mango digu, Eman indarra, hori da. Indarra mango digu. Eta... Hau itzina hangazu, hau itzuko ditugu gero pizka, jartzeko. Hori jau pizka, gutxi. Hemen. Hau bi mota dauzkagu,
Berdina dirudite, baina hau nik usten dela oreina, eta hau orkatza. Hau da oreina eta hau da orkatza. Hori, bai. Ordan oreina pizka gehiago. Guri haragia gustatzen zaigu gutxi egin da. Nire bai. Hoi bakotxa bere moduan egin dezala. Haragia gutxi egin da indarra dauka. Gutxi da, baina barrua berua. Barrua berua, bai. Horregatik haragia eduki berda. Pizka lehendotik joateata. Bai. Hori. Goizeko, iguardiko ordu bitan jan badezu, 10etan kanpo utzi, lasai. Kanpo lasai, Zapia batikin tapatuta. Orduan, hau da, bueno, kategoria dago, Kategoria. Ingo dugu pizka. Haze suerte izango dudanik, hau, daztatzeka. Bai. Baina indarra ona hartuko duzu eta jungo zeak getariera, ilusiegin. Hori da. Hori da. Bueno, hau da. Hau plantxa bezala montatuko dugu, Bai. Badakizu guk terraza bat dugu eta plantxare bai bertan, baina gaur ez du, giru egiten kanpo ateatzeko. Ja, gaur, plantxa hola poliki bat ikusi dut. Bai. Nahi zalezko beste egun batien erabili, gu prest, Bai, Ateri egin behar du, Bai, ez. Azte guztia usten dut. Bueno. Latza tokatuko zaigula, baina, zaiatuko gea. Gu egin dugu, neguan gaude eta gio udaberria politxatetzeko. Horia, bai. Bai, eguruz jabeak erakutziko dion. Hoi da. Bai. Hau kenduko dugu. Zati plate txiki baten ateko dugu, amonea. Gustatzen zaizu txapela nola erabiltzen egun? Bai. Hau txapela Euskararen ematea erresa da. Ni Malagan lan eginen lekuan. Hori da, bai. Magina urtean. Bai, ja. 6-7 urte horrela? 7 urte, 8 Ia 8, Beira, den Almadenan, 7 urte 8 da. Kostako gauza beti kostako. Gaine garaietan urte honak zian orduan, Oso urte honak. Gaur egun ja desberdin da. Gil eta Gilen giro moduan. Bai, Bai, artista Gil, artista. Juten zan zure jatetxea? Bai, juntzen, bai. Gu artistak, han artistazko daude, mota guztietako gaina. Bai. Josu fina ordaintzen duen horietakoa, eta hola, bere zeruakin, da zeta, fina. Bueno, ikusi, hau nola indeun, Orein, ze falta zeigu? Zeituan saltza pixkatingo dugu nedi. Bai. Eta platera montatuko dugu, Horretuko izuz, platera, mena? Bai, platera montatuko dugu. Igual zatia mozteko. Bueno, pixkatan hau zutziko zatia moztu eta gero platera urre. Horlan ikusi duze. Bi desberdina die. Bai. Mintzaro batzuk dugu. Eta noletan ipini dituzu bilak? Bueno, pixkaten platera... Bai, pixkat bi zabori desberdinak. Hori, plater berdinen bi zaboriak edukitzeko, ez da? Bat finago da, oporto kopa herri bat ola bota. Bai. Orduan... Intxaurraken? Aragian, odola hortzion, barazkian... Zukuare bai? Zaporeare bai. Bai. Orduan. Bain daukagu... Horrek arrezu salda bat, ez da? Aragi salda. Hemen kutxarilla. Bere izurrekin salda pixkat egindakoa. Egina, bai. Eta jazta, ja. Hau bitzaliko dugu, ja. Hau bina dago, Urtutzen danian hortxen? Ja, ina dago, ja. Jazta. Vale. Vale. Bueno, orduan. Bai, karri kutxarilla. Platera montakutuko dugu, zeituan. Bai. Hola, nahi jarriko dugu. Barazkiak. Izkinean pizkat, hola. Hemen pizkat. Barruan, izkinean ez hortxe barruan. Eta hemen ere... Kanpoan eta barruan. Kanpoan eta barruan. Ikudezala gure laguna, gure klienteak, zer dakagun kanpoan eta barruan. Eta hemen. Honekin apaindu. Honekin apaindu. Beira, inguruan. Inguruan, ze ondo... Orain, oia, itzailu bai? Bai. Bueno. Orainaren zatia. Ikusi barruan nola da hone. Gorri-gorria. Gorri-gorria, Bi oraina zatia, eta guain. Orkatzaren zatia. Orkatzaren zatia. 2 eta 3. Ba, 2 eta 3. Orain, jarriko dugu kalabazina. Hori da. Kalabazina, horrela. Eta berriro... Barazkiak gainean. Pizkat, horrela. Eta guen... Araiak eta barazkiak. Bai. Zati.
Platera urte guztien ez dezuekiko jatetzen, ez? Hau izango da aldatzen duzun horietakoa, ez da? Bai, temporadako gauza. Hori da. Baina hau da... Hau da, eiza, katza maio, eiza... Bai, hau urutzen daukagu guk, nik urutzen lan egin naiz. Hemen, bai. Eta nik ikasitakoa. Eta nik ikasitakoa, Xavier eta... Gorantzia, bialdu emendikan bidei, Boi, kategoria, eskertzen dizuet berari, ze nausi ona izan duzien eretzako. Bai. Bueno, eta honen, hola, hau, geldituko da, hola, beralde erediko da, pixkat. Zaka pixkat dutxen. Hoi da, natural. Eta, honeri nahi badugu jarri jogur pixkat jarri like. Jogur naturala, ez da? Jogur naturala. Hola xen, ontzi hortan aldamenean. Guarnizio bezala, eta beste aldetikan. Marmelada bat, ez da? Konfitura pixkat. Orduan daukagu, platera prest. Jan, lan eta ondo bizi. Ondo bizi. Ba, asmo horretan, behak esan ditu niru gauzoie kumplitzekotan. Tipulina. Hori da. Nahi badegu hemen tipulina jarri. Hori da. Kategoria. Ba, berak ipini duen bezala, azken ukituak esan, eta berehala gastatzeko prest. Kuia eta kuiatxoa laminatan egin eta oliotan gorritu. Apioa, baratxuria, tipulina, kuia eta kuiatxoa zueztitu. Orkatza eta oreinaren azpizuna zartagian buelta eta buelta egin. Zartagi berdinean intxaurrak, oporto eta haragi saltza ipini. Platera barazki eta azpizun zatiekin osatu, jogur naturala eta konfitura ipini hornigai gisa. Azken ikutu bat ipiniko diozu? Bueno, nahi badegu, hola pixkat bota, ya está, libre dago ya. Libre dago, ez da? Bai, erkido. Hori da, lehen da bizi, orkatza estatuko, hemen gainean. Intxaur zati batekin ondo? Bai, hola pixkat. Indarrazko haragila da, goxotasunakin. Bai, eta hemen behian, oreina. Horretik gan Eta jogurrakin oreina? Bai. Bai, raro egiten zaten. Bai, goxoan gote da. Eta tipulina. Goxoan. Barazkiakin. Baitare, hemen gainean ipiniko ez? Pizken ipini gainean, oso ondo. Hona egin dizela. Hemen dana bitu behar da. Bai. Bai, zerratik jogura daulako freskua. Bai. Eta oreinaren berotasunakin. Hoi da. Ziaroa zabora desberdina. Desberdina, bai, tipulina eta... Aragila dabe, xamurra. Ononak ari dezu aragila, Bai. Aragila euki berdugu beti, erositakio, kandizerian o zuen probeden erositakio, zuen kamaran, oreina eta oitz jartzen jugu oliotan, baratzuia olioa eta irule egun eukitzen jugu kamaran. Nervizioa soltatzen. Hoi da. Porque berok hiltzen dute eta mataderoan zeituan kongelatu egiten dute, hor saltzen da kongelatu ez saltzen dago, galezi edo fresko da saltzea. Eta gio, orduan xamurtu egiten da, eta gio egiteko azkarra da eta ona. Eta txuleta honak bezala, denbora zukaldean euki ondo beratzeko. Temperatura harrapatzeko. Behak izan du bezala nerbiluik ez daka, aragi honek, xamurra dau, nerbilua daka, inaxio beak. Gogoratu, atalaia, irunen, hortxen. Eskerrik asko. Salida, irteera bigarrenean, azortzian. Mugan azortzian. Hori da, gaur, oraindik alenda biziko platera egin dugu, bagatoz bigarrenakin. Bera, xegia hemen txer.